Arratxo itxiribiton, Nire aspertuta naok, Herri hontan ez ditek bat ere talenturik, Zertan aixaritxarete, ipurdi plantxan, Ba, egia esan, nik ere beste zerbait espero nuen, Entzuna nuen, Lasarten artista ugari dagoela, baina... Hemen ez zau bat ere artistarik, begira nola dauen jendea, patxi jarrita. Bai, motel, danak eserita, euren alkietan kiskurtuta. Horretarako ez zauk artista izan beharrik, Nahikoa duk, nekatuta egotea, edo alferrontzia izatea, Itzultzea nahi alduzue? Seguru, seguru? Mirri, txiribiton, ez izan ipurterrea. Gure Lasarteko lagunei beste aukera bat eman behar diogu. Ea, Lasartearrak, zuek ba aldakizue zerbait egiten, Bai, adibidez, ba aldakizue txalo zaparra da hundi bat ematen. Bai, ea, txalo hundi bat. Ea, zozazera hundiagoa, ea. Ederki. Eta zue, baldakizue, purrusta da estratosferikoa egiten. Baina etxeak dardar batean egin behar du, Bat, bi, ta hiru, ekin! Zoragarri. Ederki, primeran jardun zarete horrein arte, baina ez dakizuek martxatxo horri eusteko gai izango zareten, Ea. Mirri eta txiribiton, bazetorreko latua. Oso egin duzu, baina oraindik hobeto egingo duzu, orain dalako zuen benetako txanda, lehenengo errenkatik aurretik atzera hasiko gera, Lehenengo errenkako kaseran eta gero apurka beste guztiok, zuen txanda da, bat, bi, hiru eta lau! Ederki! Orain, nire olatua, Primera. Primeran egin duzue. Banekienik, Mirri eta txiribiton, Lasartearrak artista zena zutela. Zena, amabido zena, Ale, mira. Asko aleginduta ere, inoiz esaret ere, nire mailako eta kategoria artistikoko artistatasunera iritsiko. Beraz, jarra jore txerita, eta utzi guri espektakula ematen. Ala guan, ala txu!
Ala, 1, 2, 3! Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Erromatarren aurka Asterix Galiarra, Panorama instruida eta Obelix baldarra, nire fixen laguna bihurtu da Milu, Tintinegin jarri du 11 istilu. Tintinegin jarri du 11 istilu. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Teorikin zirkora sartu zaigu ibai, Xatitanek berriz ez duten joan nahi, aragaltza gorriak dauzkagu hementxe, tartaloa zadila kantari horrentxe. Tartaloa zadila kantari horrentxe. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. liburutan barrena bidaia dezagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Zein itxasotan da bizandokan pirata, Zinarritan sartu du Merlinek ezpata, ikusi aldu inor mobilik zuririk, Aliziaren laguni mugliren oianik. Aliziaren laguni mugliren oianik. Misterio liburuak ditut gustokoen, argia itzali dute amalgabi hemen. Mirandu omen data duartzeko garaia, gaboneko bestetan jarraitu naia. Arratsaldeon lagunok! Arratsaldeon! Aizue, Jaurlaritzako inuxentekeria sailak arau zorrotza atera du geltokietako trafikoa arautzeko. Ara, aurrerantzean ezingo du inortxerek hemen autoa erabili. Entzun duzue? Bai? Bani badak zein den bai, zarata hori ateratzen duen kafeteraren jabea. Pista txiki batzuek emango izkizuet. Ara, fantasma hutsa da, baldarra, erretxina, eta buzo eta txapela urdina jazten ditu. Zein da? Zein da? Bai jauna, Pepillo Astondo Artaburuaga. Aizue, gaur, karrera gidatzeko auto batekin azaldu zaigu, baino naizue, jai dauka, Hau, tren geltokia da, eta bera, tren makinaria. Beraz, arau berria gogora hasiko dizkiot. ¡Aupa nagusi! ¡Aupa lasarte! ¡Aupa lasarte! Zer, harrigarria, Gustatu altzaizu, Geltokian aparkatzeagatik, 200 euroko isuna. Nagusi, ez izan tuntuna eta kendu izuna. Ez da pentsatu ere. Orduan, ihes egingo dut.
Fernando Alonso nire ondoan, afizionatu hutsa da. Astondoa! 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 Ara, abiadura muga gainditzeagatik, 300 euro. Berriro ere gaizki aparkatzeagatik, 500 euro. Noski, Babaloren txapelduna izateagatik, 600 euro. Eta guztira, 5.000 euroko super izuna. Protesto! Nagusi, gidarien eskubideak zapaldu dituzu. 1.000 euro gehiago, kutsadura akustikoaren gatik. Zer, irteeraren bila? Ba, hortik zapaburu, hortik. Lasai aizue, seguru ez duela kasketa utzi, oso gogorra baitauka. Ui. Txartelak? Jamaika. Jarime. Samba, Bai. Txartela niri. Bai. Hip hop, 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 hip hop. Zeg het de pleintje te plassen. Dat moet ik aan mij. Dat moet de pleintje plaatsen. Zera bizkideok, ondo pasatzen ari altzarete? Bai, banekienik, Lasarte herria alai eta atsegina zela benetan. Baina, txispa pixka bat falta zaizue. Begira, ondo iruditzen bazaizue, guatekea antolatuko dugu. Nahi duzue? Emoiztasuz musutxue, maitie, hartu isu buruxu, guztixe, eroa isu bixo, tristie, zure pixotzarekin. Emoiztazu porutxue, sorgine. Sare Goitzaren urte hurrena, edo insertzoko kanpainaren aurkezpena, baina. Mirri erretxina. Txirbitonek eta biok guatekea antolatu dugu. Guatekea, Kontxo,
Atapuerkan eta xantima minen bezala. Aitzak, ze esan nahi duk? Ze esan nahi duk guatekea apur bat desfasatua dagoela? Desfasatua! Deskalifikatua, xaok! Denboraren tunelean galduta! Expediente X! Tira, eta Sí. zer egin dezakegu orduan? Nik ideia originalak asmatzen ditziat, Ondo pasatzeko! Zer? Xatelako, Antola Genesakek torneun bat, Baloirik gabeko futbol partidak. Nik kirondlarik talentosoa nau, Mirri! Baina, kaltzontziotan jokatu beharko geniak ez. Babestelare, simposium bat antola Genesakek, Moda xaok, Simposiuna! Eta zeri buruz izango litzateke simposiuna? Hitzak berak esaten dik, simposium, supositorium, supositorioak jartzeari buruzkoa. Basakia, bestela, antolatu Genesakek, erreferendum bat. Erreferenduna! Zekiat. Eta ze galdetuko duk, zeri buruz egingo du konsulta, Mirri? Horrek ez pitorik importa. Jendeari etzainok importa bat ere erreferenduma. Ondo pasatzea du kontua, bolio. Sí, aspergarria dela nire referenduma? Opela, txiribiton. Ez aiz erraza konformatzen, Basakia. Orduan, antolatuko diagu, espiritismu saio bat. Baina, Mirri, orduan gure adiskideak beldurtu egingo dizkiagu. Zerbait martxoso antelatzea nahi duk? Ikusgarria, basatia, kilikagarria. Orduan, akelarre bat antolatuko diago. Akelarrez. Akelarrum! Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Apo bare, satotzuke, zagarroi pitotz basurte, arranosai, miru bele, sorgintzarrak ez lokalde. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Arrokapean gambara, dilindan beltz gauenara, jardiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Aboaka pasatorrak upa, okio muskerra tok, tok, tok. Gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak atxoak iztaklok. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Armi armokak amarlo, aker zaharra goitikan, atxo sorginak milikan, gazurredan, bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horrendu. Sorgina puiez akerraken, ez dukak herrik landi barren. Atxoaki ez larrez larre, zugarra murdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horrendu.
Animaliak ikusi? Animaliak! Ideia, barruan, animaliak! Ideia, soinua, soinua! Soinua, soinua! Bella, bella, la bestia. Ideia, soinua! Izena, izena! Ahatea, ahatea! Ideia, soinua! Kurrin, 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 kurrin! Izena, izena, izena! Martintxo! Ideia, soinua! Zau, zau, zau! Nola, nola, nola! Ideia, izena! Pitxo! Ideia, soinua! Nola, nola, nola! Izarra! Soinua! Nola, nola, nola! Izena? Oiarra! Ideia! Oiarra, lo egin. Ideia, deskantzatu. Ideia, basertierra ikusi? Bai? Baserritarra! Oh! Lotan, lotan, lotan! Ideia, esnatu! Oh, apurtuta. Ideia! Oiarra, kukuruku, esnatu, bai? Ideia, ideia! Oiarra bilatu. Oiarra bilatu. Animaliak ez, oiarra bilatu, oiarra bilatu! Animaliak ez, oiarra bilatu, oiarra bilatu! Oiarra bilatu, oiarra bilatu! Hemen ez, hemen ez! Ez, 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 ez! Oiarra bilatu, kukuruku, baserritarra, esnatu! Ai, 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 ai! Paria baratzen hasi baino lehen, jolasean ibiltzea gustatzen zaigula. Eta ongi pasatzeko aur bat behar dugu, noski. Jaba? Aur bakarra, hainbeste egonda. Oh! Jaba, lagunok. Tira. Erne, zuetako dozen izan daiteketa, Jaba. Hauxe atera da. Isiltasuna mesedez. Ane Alonso! Arratxaldeon, Ane. Arratxaldeon. Aizu, Ane, nungoa zea? Aietekoa. Aietekoa, Donostiarra? Bai. Bai, ederkita zenbat urte dituzu, Ane? 8. 8, osongi. Oso ondo, konta iguzu, Ane, zer bazkaldu duzu gaur ruleta indartxo astintzeko? Makarroiak. Makarroiak, zenbat plater? Bat. Bat bakarrik? Bueno, nahiko izango da, ezta? Bai. Bai, bale, Ane. Ane, badakizu erruletak eskutatzen dituen oparien artean, adibidez, bizikleta, kanpindenda, MP3 erreproduktoreak daudela. Zuri zein ateatzea gustatuko litzaizuke? Zakit. Adibidez? Bizikleta. Bizikleta, ba, orain txikusiko dugu momentu. Txaloak anerentzako! Txaloak anerentzako! Ze orain Anek eta Pepitxok, katxiruloak ipiniko dituzte! Hala, guazen!
Listo. Ai, ama. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Tira ba, Pepitxo abiadura gehiagin Biotza gaur, ahoan dut. Ai, ama. Ederki bane, geziak esango digu zein opari tokatzen zaizun. Bueno, zein arpegi eta arpegi horrek opari bat eskutatzen du, bai? Ia bizikleta tokatzen zaizun. Venga, ane, Bat, bita, hiru, eki. eman! Geldituko te da, aupa! Bueno. Goean, Ikaragarri. Zaki bizikleta baino opari ona dela seguru txiribiton tokatu zaizu, gure paiazo izango du potoloa. txiribiton, Opari ona ez da? Ez dakit, Ara, justu zuk naizen una bizikleta ikaragarria! Kontxe bane! Bueno, Korte ona eduki duzu, konten altzaude. Bai, ala, Nahi duzu noski. nire kaskoa bizikletan ibiltzeko? Ez, Ederki, ane, aiete aino txurrin jungo gea, bai? Gero arte Venga, laguno, guazen, zorionak, guazen. Torri. Agur! Guazen, ane, zorionak, Costa Rica, pitaña. Costa Rica, pitaña. Ay, jaja. Oh, plancha. Ta chartelak, chartelak planchant. Ta Caribe Springs. Ta Jamaica Planks, please. Jamaica es. Jamaica es. Oh, no. Hip hop, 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 stand up. Unik, miñalik, unik, jonika, miña,
txokori. Ez negarrik egin, morrosko. Ara, otartzeko horrek gutxienez 2000 urte bat ditik. Eta gainera, ez dago munduan harritzar hori murtxikatuko duen personarik. Txiribiton, Shinosuke! Gogoan hartu, atzotitz Japoniarra. Sayonara, bokata, bestela ondatuko du piñata. Porrusaldarekin konformatu beharko du. Porrusaldarekin, eta orain berak Txiribiton aukeratuko duan abesti martxosoarekin. Bai. Txiribiton moñoñoak xapi xuri abestu nahi du. Bai. Eta txirri preziosoak xapi xuri abestu nahi aldu. Bai. Eta lasarteko publiko prestuak ere xapi xuri abestu nahi aldu. Bai. Banik ez, a fastidiarse, Jose Mondragon kantatuko dugu. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hainbere targala. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuriano. 50 erralde Zerbait gutxiago, erratako pixueta monona pixaturik dao. Ai, si, Ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuriano. anaiari bialdu notxan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta monona, Andabil mutila. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuriano. Surmitz eta belarrixak ondo gordetako. Auzoko gentientza monona, San Cristobaletako. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuriano. Lameneko txintxo dabil azken aldi honetan, Ara, dena txukun dauka, erruleta, katxiruloak, zozketa kutsa ere. Baina ikasi dute. Beraz? Zozketa kutsanik ekarri dut nagusi. Besterik gabe zozketarik ingo diogu. Tira. Ara lasartearra. Ederki ia zein izen ateratzen den hemendik. Edo ateratzen dudan. Hauxe, ia zein den. Xiltasuna mesedez. Ainhoa Jeregi! Apa, Ainhoa! Arratxaldeon! Zer modu zaude? Ondo, zenbat urte dituzu, Ainhoa? 9. 9, eta nugu atzea? Lasarte. Lasartekoa, ederki. Konta iguzu zein den ikastolan gehien gustatzen zaizun ikasgaia. Gustatzen alzaizu ikastola joatea, hasteko. Bai, baina lagunekin larun batean hobe, ez? Noski, zu bezala, Pepillo. Ez zer esaten? Ainhoa, bakarrik etorri altzea. Ez, lagunekin. Lagunekin, ederki, musu handi abialiko diegu hemendik. Vale. Eman musua. Oi. Txaloak, Ainhoarentzako. Txatiaren Ainhoa, txalo handi bat. Oso ondo, Ainhoa, bazatoz nerekin, orain zure txanda data. Ederki, Ainhoa, esan dugun bezala, erruleta prest daukagu katxirulak euren lekuetan. Eta geratzen den gauza bakarra, erruleta hartzea, eta ematea da, 1, 2, 3, ema!
Bai. Bai, ez da, orain gehiagotan joango zera. Camping denda zoragarri honekin! Zorionak, Etxeak azu! Joa, Ainoa! Noiz estrenatuko duzu hau? Ez dakit. Laizter! Oporretan? Ez dakit. Oporretan, agian asteburu honetan. Ederki ba, guazen ikustea, gerarte lagunok! Zorionak, Ainoa! Ze polita dan, Elefantito Pospolinoli. Ai, etorri. Elefante, etorri. Elefante. Trompa. Trompa. Ikusi, ikusi. Costa Rica pitanya, ai, Costa Rica onena, ai, Costa Rica.
eserria botatzeko besterik ez dite balio. Eta eserriak kiratsa sortzen dik, kiratsa. Mirri. Ez. Hau, osasunaren usaina da, Mirri eta Txiribiton. Nik orduan, osasunari usai txarra hartzaizio bat, Seguru, patxizkok puzkarra bota duela inguruan. Tira. Erabakita zegok, gaua hemen pasako du. Eo! Alo? Ding-dan-don! Hemen etzaok inor etzaok. Tira, berdin ziok, nik eserita itxarongo dut orduan. Nire ipurdi talentosoak hainbeste merezi du, Ipurdian daukakik talentua. Hau eguraldi ederra. Gezurra, Txibiton, ekaiz tropikala. Hau eguraldi aldakorra. Hemen itxarongo dugu. Lekua aproposa dirudi honek. Gezurra, Txibiton, hemen mandeuli arriskutsua zabiltza. Lasai, nik salbatuko hau. Askira! Mirri eta Txiribiton gezurra dirudi, baina ez alduzuen naturaren deia entzuten. Nik ire babukeriak besterik ez diat entzuten, Entzu ondo. Ez dago munduan Euskal Herriko belardi umelak zapaltzea bezalako sentsazio ederragorik. Gezurra, Txiribiton, txorongoa. Kategoriako txorongo mondongoa. Zer esan duzue? Kaka? Txorongo mondongoa? Bai, Andereño, txita gurgarria, ondo entzun duzu. Atxeden bila etorri gera zuen paraje ederra huetara. Baleko ezin hobea zaudete. Hemen, tratu pertsonalizatua ematen dugu. Nor izango da lehena? Ni izango nauk. Txiribiton, Txiribiton! Izango nauk aurren. Txiribiton! Ez baduzue toloale bailen konpontzen, dobleko urratuko dizuet.
dago Sixtinaren arazoa? Mirrita txiribiton! Barkatu, Andereño, fina, baina nire adiskide hauek, hola garrua, baina arriskotsuagoak dira. Bosta xola, triplea kobratuko dizuet. Ale, orain, kanpinak banatuko ditugu. Ui, zuk hortera xamarra ematen duzu ez? Ni natura zalea naiz, badakizu, kultura zalea, kirol zalea ere bai, benetan zuhurra naiz. Perfekzionista, hori da. Eta plasta kompletua. Ba, zuretzat, etxola larrosa izango da egokiena. Ala, segi. Zure txanda, kakalarrua. Ui, zuk Pokemon bat ematen duzu. Eman naiz, Azkarra, potentea, piskorra, listoa, graziosoa, alaia, eta ligoia. Batez ere oso ligoia. Eta txatxu mortala. Ui, zuretzako, txabola narratxa. Kopelaz, hiru txerritxoen etxola ematen du horre? Ospa! Bale, morroska. Jo! Jo! Zure txanda, olentzero. Nola definituko zenuke zure burua? Burua definitzeko esan dizut, ez zure tripa. Zuretzat, saltxitxa autoa izango da egokiena. Ale. Banaketak egin ondoren, atxeden pertsonalizatuari hasiera emango diogu. Ondalagin, txirri! Bai, Mirri! Salam alaikum, txirimitan! Azkenean, gustoratxaren hartuan izango dut, bai hoxe. Bai, gora kakusoi, eta gora kakusina, bere ondregoi zekina.
momentu itzelak pasa ditugu zuekin, momentu itzelak. Baina badakit zuek ere ikaragarri gozatu duzuela Pepillo paregabearekin. Eskerrik asko, Lasarte, mil esker! Zaite fantasma izan, Aurrek batez ere txirri, mirri eta txiribitoren erokeri eta kantuekin disfrutatu dute. Artista sekundarioak. Ara, alde egingo dugu bai sesioan hasi baino lehen. Ta zuek ondo ibili eta txintxo portatu, Ondo ibili eta bihurrikeriak egin, Maripili? Trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Esastu lagun xarrak garela, denon no bebe harrez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Jende honak alde egin behar dugu, baina itzultzeko gogo betez. Atsegin eta plazerrez, horrela ibili gara, zuekin irribarrez. Ezastu lagun xarrak garela, denon no bebe harrez. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.